Marka irudiz azkenean egokitu behar da bezeruari eta gehiago hartzaileari, azken hirugarren erabiltzaile horri, orduan hor zure gustua pizkat, beti itzen dozu zuk estetikoki eta funtzionalki uste dozun moduan, baina horre igual bai izan naiz, ez dakiz esan, hotzauan ere zerbait ipintze horretara, baina nire gauzak uste dut bai rekonozitzen dirala, igual gustako jatana baino gehiago, porque bai, batzutan kasilla moduan itzen gara bai, edo zona de konfort bat topatzen dugu funtzionatzen da bena, eta hortik urtetzea kostatzen da. Igual ez naiz konstiente zer itzen da adimen zer sortzen ari da adimen artifizialan bitzarte eta zer ez. Ni, ez dakit, oso analogika naiz, kolaxa esan dut moduan azkenean, bai, zentzu horretan oso romantika naiz eta emoten ez da atzeraka bezalako bat igual asko teknologiak eta teknologiak lan ditzen dut, baina igual nire perfila ez da hori, orduan nik igual tardatzen dutena lau ordu itzen beste pertsona batek lortzen da ordu berditan eta ni naiz konsiente. Baina uste dut, hor diferentziala igual helduko dela momentu bat ja pertsonak izango, bueltia moduan emango dela, ze azkenean igual danak lortzen baldin badugu emaitza antzekua olako tresnak erabilita igual el valor añadido da pertsona bat egotia, ez? Ezagin nire zen bateraino zipristinduko destan laboralki, momentuz. Egizan, ahola gero eta gehiago proiektu oso militantietan eta nire norabidea pixkat laborala horrez nahi dut bideratu. Ze, bai, bizitza ulertzeko edo bizitzeko moduan aukeratu dut, eta orduan hor uste dut horre gauza pixkat zainduak izango dirala. Ez gehiago produktibitateari begira, edo emaitza azkar bati begira baizik eta lantaldia edo aporte pertsonalek igual garrantzia dakatelako, eta orduan alde horretatik tranquila.